Ordizia eta Irura bitarteko 15 kilometrotan, tarteko radar baten bitartez neurtuko da bertatik igarotzen diren ibilgailu guztien abiadura. Honen bitartez, baimendutako muga ez gainditzea kontrolatuko da. 100 km ordukoa ibilgailu arinen kasuan eta kamioietan berriz 80 km ordukoa. Sistema berri honen ondorioz, zati guztian seinaleek jartzen duten muga errespetatzera behartuak egongo gara. Kamerak Ordiziako tunelaren irteeran eta Iruran Laskibar hotelaren parean kokatu dituzte, Donostiako norantzan. Kamera hauek aipatutako zati honetatik igarotako ibilgailuen matrikulak grabatuko dituzte, lehenen Ordizian eta ondoren Iruran. Ordenagailu batek 15 kilometro horiek egiten zenbat denbora igaro duten kalkulatuko du, eta bataz bestekoa 100 km orduko baino altuagoa bada, ibilgailu hori isundua izango da, gehiegizko abiaduragatik. Kamioien kasuan bataz bestekoa 80 km ordukoa izango da. Ohiko radarren aldean sistema honek zati luzeak kontrolatzen uzten du, eta horrela honen eraginkortasuna handiagoa izango da. Ordizia Tolosa zatian eguneko 20.000 eta 50.000 ibilgailu artean igarotzen dira, eta Ibarra Irura bitartean berriz 80.000 igotzen da, hauetatik 10.000 mugara doazen kamioiak direlarik. Edozein istripuk ilara luzeak sorrarazten ditu. Horregatik, abiaduraren kontrola funtsezko prebentzio elementua dela uste dute adituek.